Pilota toki famatu bat berpisten delarik. Badu urtea itsasuko herriko etxeak xantiera handi bat eramaiten duela herri barnean. Balaki trinketearen arra berritzea. Argintza, elektrizitate edota tindaketa lanak, obrak aintzina doatzi. Konten gira parte hartzea gainatiko nintxasua ganiz, bez konten iz xantierra hori segitzea. Aldaketa handi bat izan da. Egin dugu tambur hori amovible delakoa. Neskak eta mutikoak hartzeko balinean. Taula, bainan ere argi eta sola berriak trinketea normetan ezarri eta modernizatu du arkitektoak. C'est le premier trinquet qu'on fait. C'était un défi parce que c'est du volume. C'est un bâtiment qui était monté rapidement en 1961. Donc la structure était abîmée et le gros sujet c'était cette dalle de la cancha qu'il fallait entièrement reprendre. Trinketearen gibelean eraikin berria eskalada murru batekin laster, gela bat elkarteentzat eta ostatu jatetxe bat, hainbat gora beheraren ondotik herriko etxak trinketea 2021 batean erosi zuen egiazko bizileku bat sortzeko xedez. Herrien erdian da, eta nahi ginuen toki bat nun jendeak gurutzatuko den. Ahunt beharrezkoa zen ikusiz trinketearen historioa eta pilotaren lekia herriuntan. Behar da jakin hemen bat direla pilotako taldean, 150 bat direnak pilota. Batkako 6 milioi euro investimendu potoloa itsasuko herriarentzat, trinketeak ateak berrizidekiko behar lituzke maiatzean bigarren bizi bat abiatuz.